Tenplatzea, kiribak dantzan izaten dituzte, inoiz baino beto esan da hemen ona etortzen diren bikoteak, eta ea nola aurkitzen den gure bosgarren bikotea. Bai, bosgarren bikotea, Lezo eta Bilabonatik datorkigu, Bilabonako udalerria ordezkatuz, oinkari dantzataldekoak dira biak ere, eta txiki-txikitatik dantzan dabilzkigu. Arditzagun txalo ere batez jaun Andreok, Iker Sanz eta Ane Urruzola. Iker Sanz eta Ane Urruzolak beren fandangoa eskaini digute, eta arnaz pixka bat hartzen duten bitartean euren jantzi buruzko pare bat aipamen orain izaro. Horixe da, hain zuzen ere, Legazpian eta Bizkaian 20. mende hasieran aurkitu zituzten soineko batzuen kopiak dira, gaur egun hemen soinean daramatzatenak. Iker eta Ane, erabat dotore etorri dira, Euskal Herriko dantza txapelketera, eta dagoeneko fandangoa eginda, orain, arin-arinerako prest, ez aldala bigote? Bai, heldu ba!